Kaixo eta ongi etorri jakindera. Gaur, zati hauen azalera kalkulatuko dugu. Ikusten dugunez, hemen karratu bat dugu eta karratuaren barruan zirkunferentzia bat dugu. Eta esaten digute azalera hauek, hiru hauek, kalkulatu behar ditugula. Holan ikusten dugunez nahiko zaila dirudi, baina egingo duguna izango da dana pizkanaka irudikatu, ondo ikusteko. Ikusten dugunez lehenengo karratu bat dugu. Beraz, lehenengo karratua marraztuko dugu. Hemen karratuaren azalera. Hau dana, izango litzateke, ezta? Karratuaren azalera kalkulatzeko nola da? Altuera, bider, oinarria. Gero, zirkunferentzia. Zirkunferentzia karratuaren barruan dago. Beraz, azalera hauek kalkulatzeko egin behar duguna izango da kenketa egin. Orduen, karratu honi zirkunferentzia hau kentzen badiogu, zati hauek gelditzen zaizkigu. Beraz, zirkunferentziaren azalera pi r ber bi. Lau zati hauen batuketak zeintzuk izango die? Karratu honi hau kentzen badiogu, zati hauek gelditzen zaizkigu, beraz, horiek izango die kalkulatu behar ditugun azalerak, baina kasu honetan bi eskatzen dizkigute bakarrik, ez danak. Beraz, hau marku duguna dana, zati bi. Gero, hau eskatzen digute bai. Beraz, hau kalkulatzeko nola egingo genuke? Izango litzateke, gehi, hau dana, zati bat da, bi hauek karratua ken zirkunferentzia laurak izango genuke zati bi zati nahi ditugulako, gehi zirkunferentzia, parentesia bai, ken zati hau, errektangelu hau, beste ariketa baten ikusi dugun moduan. Zirkunferentzia osoa ez, baizik eta laurdena. Beraz, zirkunferentziaren laurdena kalkulatuko dugu, pi r ber bi zati lau laurdena nahi dugulako bakarrik, ken triangelu hau. Modu honetan, izango dugun azalera, hau izango da. Triangeluaren azalera zein da? Altuera, bider, oinarria, zati bi. Hau dana egiten badugu eta zenbakiak jartzen baditugu, bi kontan izan erradioa dela, kasu honetan altuera bider bi izango dela, berdin oinarria, eta abar. Beraz, altuera, lau, bider, lau. Ken, pi r ber bi. Pi, bider, bi, ber bi. Zati bi. Gehi, zati hau. Pi, bider, bi, ber bi, zati lau. Ken, hemen ken, eta hemen gehi, gogoratu. Altuera, bi, bider, bi, zati, bi. Hau simplea da, batekin doie, oso erreza. Berdin. Hamasei. Ken, lau, pi, zati, bi, gehi, lau, pi, zati, lau, lauarekin faniten da, ken, bi. Berdin, zortzi, gehi, bi, pi, gehi, pi, ken, bi. Berdin, sei, gehi, hiru, bi. Beraz, hiru zati hauen azaleren batuketa 6 gehi 3 pi zentimetro karratu izango litzateke. Beraz, birpaso egiteko.
Karrato bat dugu. Karratuaren azalera osoa, oinarria bider altuera. Ken zirkunferentziaren azalera, pierre berbi. Modu honetan, lau zati hauek izango ditugu, baina guna eduguna da bi zati bakarrik, bi zati horiek. Zati bi, gehi, zirkunferentzia osoa, ez, laurdena nahi dugu bakarrik. Porzio hau. Ken triangelu errektangelu hau. Beraz, pi R berbi zati lau, zati laurdena nahi dugulako bakarrik, ken oinarria bide altuera zati bi. Hau dana, azalera, 6 gehi 3 pi zentimetro karratu da. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.